Gaur Osaetan elkartu gara Su Txikien itsasoa topaketan, 100 gora pertsona eta ia 50 kolektibo. Gaurko topaketaren helburua trantsizio ekosozialaz eta elkarrekin egin nahi dugunaz, eztabaidatzea izan da, eta ekimen hau Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartatik sustatu dugu, hain zuzen ere iruditzen zaigulako, krisi testuinguru honetan beharrezkoa dugula, gizarte mugimenduetatik ere ditugun proposamenak zehaztea, gizarte aktibazioa elkarrekin bultzatzea eta horretarako zer eta nola egin nahi dugun eztabaidatzeko espazio bat izan da hau. Eta horretarako adostu ditugu 7 ardatz, uste dugunak transversalki ezaugarritzen dutela trantsizio hori. Eta ezaugarri horiek izango liratezke alde batetik planeta bizigarria guztiontzat, pixkat planetaren muga biofisikoei erreferentzia eginez. Bigarrena, bizitzak erdigunean, kapitalaren aurrean bizitza erdigunean jarriko den eredu baten alde egiteko. Hirugarrena, lanak duindu, birbanatu eta ondasunak ere birbanatzea. Laugarrena izango litzateke burujabetzak garatzea, burujabetzak eremu ezberdinetan, elikadura, energia, telekomunikazioak eta abar. Bosgarrena izango litzateke diskriminazio hori gabeko gizarte bat nahi dugula eta beraz pertsona guztiak eskubide guztien jabe izan behar dutela. Seigarrena izango litzateke trantsizio demokratikoa eta sozialki justua nahi dugula, non herritarron eta gizarte antolatuaren ahotsa kontuan izana izango den eta baliabide publikoak horren mesedetara jartzen diren, eta azkena izango litzateke gatazkarantz doan mundu baten aurrean desmilitarizazioaren aldeko posizio bat eta gerraren aurkako posizio argi bat izatea. Gaur Garañonen gaude, trantsizio ekosozialari aurre egiteko gure proposamenak helarazteko. Orduan, eragileon arteko aliantzak sustatu nahi ditugu, partekatu nahi dugu, guztiok ditugun agenda eta dugun agenda, eta bakoitzak nahiz eta lan ildo agian ezberdinak izan, eta mobilizazio ezberdinak, gaur horiek guztiak elkartzekotan, hemen elkartu gara, eta ikusi nahi duguna da, zer egin edo landu nahi dugun elkarrekin, hemendik aurrera, ez? Eta borroka guzti horiek, transbertsalki landu eta danak indartu. Bilerak oparoak izan ditugu, elkartrukeak, hartu emonak, eta azken finean gure helburua zan, saiatzea lantzen zoru komun bat, hemendik aurrera, gizarte mugimenduak, Euskal Herriko gizarte mugimenduak elkarrekin eskutik, abiatzeko, krisi ekosozialari aurre egiteko, balorazio oso emankorra eta elkarrekin ibiliko garela, gure ustez. Hurrengo pausoak zoru komun horretatik abiatuta izango dala, urriaren 28an, Euskal Herriko, gizarte eskubideen kartako mahai nazionala irekia, burutuko dugula, eta azaroan ere horrekin jarraitzeko beste topaketa bat, beste enkontru bat izango dugula. Hala eta guztiz ere, iragarrita dagoela greba feminista orokorrekin bat egingo dugula azaroaren 30ean, eta horretan kalean eta mobilizazioetan elkar ikusiko dugu.